Dallas, Nova York, Boston edota Washington hauek dira lehendakariak datorren astean bizitetuko dituen hiri batzuk, Euskal enpresa eta instituzioekin egingo duen bidaiaren barne. Bidaiaren zede nagusia Euskal eta Estatu Batuetako enpresen arteko harremana areagotzea da, seren eta Estatu Batuetako merkatua hirugarrena den Euskal Exportazioetan. Bidaiak bilera akademiko eta teknologikoak mantentzeko ere balio izango du. Honetaz gain, Euskadik duen erakarpen gastronomiko, turistiko eta kulturalak balorean jarriko dira.